Zeuk, Iban, nos kontura usinan ziklista xatia nahi zinule? Ba, 13 urtekin, uste dute, beti gindot kirol asko, etxean esaten zidaten ikosola eta gero egiteko atibidade baz, oso nervioso nintzen, eta beti egoten nintzen, trastoa apur bat nintzen, eta orduan zen, hasi kirola egiten, da hori tarte horiek, behintzat kirola egiten egongo zara. Eta, bai futbola, eskupelota, karate, atletismo ere baita, azkenean, lagun bat hasi zan gorreko taldean korritxe biziltan, eta, animatu nintzen, eta, gustatu zitzaidan. Pinpona bakarri falta jatu orduan. Ni bezala, nik ez zuk esan dezutan atletismo kenduta, bespean ikutu nun. Oain ez ez erraiten, baina. Atxauta. Zesan behar nizun, Joseba eta zu, 4 urte, gazteoa beha, noiz hasi zinen bere berri izaten, Joseba, zu? Bere afizionatutan jaze honen, karrerak irabazten zituen, da Palmares aldetikan, genekien azpitikan jendea zetorrela, Euskal Herri beti izan du nolabaiteko arrobi potente bat zentzorretan, eta genekien, eta Iban profesionale Euskal Telea pasau zan, eta zeitun egin gendun topo, 2002 edo 3. urtean, jaturrean, izan ginen gehien bat 2003 urtean izan ginen arerio, baina sendoak ginen, bai. Lehengo aldiz, 2002-2003? Elkarrekin pelotuin berdinean 2000 urtean, ja. Baina gero, konexio potente bata bestearen kontra 2003 urtean izan gendun zuzenekoa. Joseba, orduan zuk orduan 3. nintzen nun, Turrian? Ez, hoi izan zan, beha pasau zanen... 2000 urtean? Beha pasau zanen profesionan, nire 3. jaturrean egin nun, baina izan ginen behak irabazitako etapa hartan, Alpeduezeko etapa hortan, 2003an, ni gero urrengo egunean eroi nintzen bai. Ostras, zelako momentu bai, eta? Torpia, beloki. Iban, eta alako momentu eze politxak euk, gau, nitxik esan nintzen, neuk nintzun, 2003 urtien behatzi eta, 12 urte, DBH-en neuan, lezertua zeube, baso menos hortik, ez da? Eta ze politxa esan, marea naranja hori ikustiek, goratzen naz, Pirineo inguruen, Alpietan, eta ondiokan nik uste mantentzen dala, ez dakit, indar hori, gogo hori, alako marea naranja bat bueltan behixeteko. Beti Pirineoetan eta, tu guztia, baina baita Pirineoetan beti izan da Euskal Sale asko, eta egin zuena Euskal Taldea izan zen, dana horrek batu talde batekan. Azkenan danak animatxe zuten, baina taldea Euskal izan referentzia, Euskaldunen referentzia taldea, ezta? Eta azkenean atozuten maiot naranja hori edo nik naranja hori, eta ikusten zen Pirineo guztia, naranjas beteta, jente pillo, maria naranja hori, eta gure txatzen, ikaragarria, ezta? Turra iburuz egiala, bilok nabarmendu zate Turrian, eta ziklista batentzako turra da zeek importantiena, karrerak importantia da, edo zaleok emate jo bizi hori edo importantzi hori? Arrakasta turrak dauke. Turra behak. Eta nik uste turrak dauke gehien bat historikoki eta romantizismo puntu hori badake. Orduan, zu edo horri esaten baldin baduzu, esaidazu txorindulari lasterketa bat, turra esango izu. Oain seguraski beste disiplina batzu badere, klasikoak eta badare, eta dudari gabe beste korredore batzu. Adibidez, Marino Lejarreta oso ondo ibilitakoa zen turrean, baina Marinorentzako beti Giro d'Italia izango da berezia, espeziala, beraz. Baina romantizismo eta historikoki esan genezake turra dala importantena. Eta gehien bat, txirrindularientzako turrean zerbait egiten baldin badezu, hori sekulakoa baita, eta dudari gabe kontratuentzako gero... Horri igertzen da. Igertzen da ikaragarri. Eta lehen, Armstrong eta tangerako artistekin belan itxie, eta hor, erruberan pegauta egotiebe, hori ze zan? Bertan nik debutak nuenean Aston zegoen, berak potionan sartu zain turran, eta Aston zegoen bi tur basaukan irabazita. Azkenean bertan zaudenean berekin, hasieran nesten duzu apur bat, baina bertan zaudenean eta kompetizioan azkenean dana dira, ez dakit, ez duzu, nesten duzu, respeta dana du, baina zure da zoaz, eta azkenean bardin zaizu Aston dan edo bestatan, azkenean zurea beratzen duzu, eta duzu hor beste konturi begiratzen, ez da? Eta perspektibakin, azkenien, hainbeste urte pasau dietan ontzako, modu baten ala beste baten, zein gogoratzen duzu garai horretaz? Imaginatzen dut, recuerdo politxek izango diazela, oroitzapen politxeko bai, baina, gainera, zeure irudi batzuk ikusten gabizontxe, garaipen baten irudixeko bai, ze politxa hori barriro be ikustie, eta ez dakit baten ikusten duzun barriro be, geuktarteka horitzen dugu, birgo goratzeko barriro, oroitzapen moduen, zeuk itxozu, Iban? Behatzen dut, zenbait ulean nukan, eta gara bere guztiatxetik ere. Azkenean polito da, beti izan dut, momentuan horrekin zaudenean, ez ara konturatzen, zazean dinamika beti beste egun baten eta beste etapa bat dagoela, eta orduan
azkar dijoa, ezta, baina, bueno, behin utxita gero, gutxen duzunean, baliotzen duzu gehiago, egindakoa eta lortutakoa, ezta. Bertan zaudenean, azkenean dinamika, bezogunean beste etapa dago, eta beti beste bat orduan zailagoa da, ez? Baina, bueno, behin utxitagoan, azkenean baliotzen duzu gehiago. Bueno, zelako momentu politxeko bai, eta nik tarteka ikusten doanean ziklismoe, ze gogorra dan onintza kirol hori bai, ez da? Kanpotik ala ematen du, ez da? 300 kilometro dale eta dale, eta hurrengo egunean beste etapa bat azkenean egun asko dira, eta kriston berez kanpotik ematen du oso gogorra dela, eta oso etapa batzutan eta oso bakartia. Por bat, entrenamentoak ere bakarrik egiten duzu gehienak, eta azkenean, baina guztok gabadako zu azkenean ez da zakintzua. Da, baina guztok gabadako zuen lan bat azkenean zan, eta pozik egiten duen. Gustuko lekuen aldaparik ez, esaten dabe, ez da? Baina nik uste dut, hori imaginatzen dut, lankarga fizikoa handixe izango dala, baina mentala, bai, ez dakit ze unekotan manejauko zinuten tarte hori, baina importantia da. Asko, bat ez gauzak ondo ez dijo aztenean, asko maten zu buelta segaitik, egin dana berdin ez bezala, ia zibilintzen ondo, karrea osdan eta hortenez, zebazatu da, segaitik, azkenean sakrifiosko egin dituzu bertan itxeko, eta azkenean, bat dituzu buelta asko, ez da, baina, azkenean horrela da, eta bizitza moduan, azkenean dan daukagu gora berak, eta, pasatu, eta segitu behar duzu berriro, ez da. Zuek uste zuek euskal ziklismoaren urrezko garaia bizi izan dezuela? Edo oain dator, ze panorama ikuste zuen? Nik uste gure garaia oso politia izan zala. Askotan esaten zuten gu izan ginela bai Marino eta Indurainen semiak, ezta? Eta nik uste gure garaia bukatu eta seitu inda txirrindularitza globalizatu egin zala munduan zehar. Oain badauzkeu txirrindulariak baztakite. Australiatikan dudari gabe oain dela urte asko etorri zirela, baina ez horren beste. Estatu Batuarrak, munduko jende asko dago da pelotoian, proiektuak ere atzerriko proiektua dira, hemen ez dauzkagu horren beste, estatu mailan ez dauzkagu horren beste, Euskaltel daukegu hemen beste salto bat ematen ote duen ala ez hor zain, baina nik uste globalizatu egin zala eta beraz urrezkoa nik uste bai, audientzia aldetik handu dudari gabe. Gaina, 2002an Zuebiok eta Aimar Zubeldia lehengo 10etan egon zinaten klasifikauta, za? Bai, anginen 2002an. Bai, berak izan zuen ere. Gero hori eta ni aldegin nun ardikan beldurra izan zan besteik ez, baina... Sorte txarra zuen zetu bertan, asko zebilen Joseba, eta ganera, seguro, eba zuen zoritxar hori izan, seguramente podioan izango zen, seguro.